Y palaguna ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri Alba Wildlife Adventura honetara. Mobi hautiko dut dizilduta momentu batean. Eta jarraituko dugu aventura honekin nahiko chill. Beraz jarraitu dezagun, ez dut, hasiko ginela aste azkenean. Kargatzen hori da. A ber, zer egin kizun dauzago gaur. Orduan, 3. Vale, piñoak dauden tokira joango gara. Begire, emakume, guazen ezagun. A ver... ¿Dónde está el charco? A ver... Mira, piñoak mandado. Topatzen dugu, no? Txorriren bat. Guazen tío. Salto, saltoka. A ver si ya están. Bye. Eta ez duzu ezer gehiago sinatu nahi?
nik ere nahi nuke izan urtzuntzak bezala. Izateko libre. Hemen. Orduan zintzeri dauden. Vale. Orduan. Beharko gara. Hala guatzen ezagutena. Tortolika. A ver. Mira, txori bat. Txori nota. Ez dago txarto. Pasen gorantza berriro. A ver. Guazen animalitzoak berreskuratzera. Edo joango gara albaiterearen gana gauzak egiten.
salatu, guazen dela. Ea zer topatzen dugun gaztelua, hemen badi berietako zer. Kontz bat. Guazen gorantza berriro. Aupa Alba. Guazen. Guazen man beste animali bat errezkatatzera. Oh! Ese es el mesmo. Bueno, joan gaitezen albaite diaren dena. No, katu bat. A ver. Bagari bideo moduan guazen investigatzen.
Wow, oso ondo alba.
noski. Atzetik nabilen, ezka. Ez gelditu, niri itxagoten zen. A ver. Perfecta. La magia. Claro.
hori izango da. Cinetas. Vale, hori ezin dugula konpon. Konpondu alba dugu. Konpondu beste agien ere. Konpondu dezakula, ala ez.
manera. Eso debería compondo de saque. Aslında. Hemendik konpontzeko zer gehiago topatzen dugun. Dago zer gehiago konpontzeko, ala.
esatea. Ah, man. Listo, listo. Ba, bueno, lagunok, hau izan da dena, espero guztu esan zaizuela, turrengoan gehiagoa.